Zumarragan jokatu zen Euskadiko kartin txapelketako bigarrena. Parte hartu zuten gidari eta kartekin batera, euria izan zen igande goizeko protagonista. Entrenamendu saioak eta lehen txanda ia osoan ateri eutsi zuen, baina bigarrena hasi baino lehen euria botatzen hasi zen eta lasterketa bertan bera gelditu zen. Beraz, lehen txandako denborek utzi zuten erabakita lasterketa. Alebinetan Bruno Otxoak irabazi zuen. Gueñesen erakutsitako nagusitasuna berriro ere agerian gelditu zen, eta zizurkilekoak Aixe hartu zituen mendean Aitor Uriarte eta Jose Luis Guzmán. Azken honek itzulietako batean autoarekin talka egin eta ez zuen lasterketa amaitu. Bigarren beraz, Aitor Uriarte helmugaratu zen. Nunca me había escapado tanto, es la primera vez que vengo a este circuito y también nunca había corrido en un circuito urbano. Me lo paso de maravilla, sí, yo contentísimo. Kadetetan Inigo Bikuñak denboraldiko bigarren garaipena eskuratu zuen. Leia estu eta polita izan zuen Mikel Mostajo taldekidearekin. Hasieratik hartu zuten aurrea erreka taldeko bi gidariek, gainontzekoak baino dezente aurrerago helmugaratuta gainera. Itzuliz itzuli Inigo estu hartuta ere, Mikel mantendu zen lehen postuan ia lasterketa guztian, baina amaitzeko bi itzuliren faltan, autoarekin talka egin eta Inigok aurreratzea lortu zuen, lehen postuan amaituta. Klasifikatorietan bigarrena gelditu ga, baina gero karreran ondo juntzaigu, azkeneko bueltan lehenengo jarri naiz eta irazi net. Azkeneko bueltan asko juten zitzaidan horretik eta txokatu naiz. Eta hor bukatu. Mikelek amaitu zuen bigarren eta hirugarren Asier Hurtado helmugaratu zen. Eneko Polo Asierrengandik oso gertu laugarren izan zen. Uli Agirrek ere txapela kentzeko moduko lasterketa egin zuen. Entrenamendu ofizialetan azkarrena lehen postutik abiatu zen lehen txandan. Irteeran postuak galduta ere, aurkariak aurreratzen joan eta hirugarren jarri zen, Asier Hurtadoren presioari ondo erantzunez. Atzeko ezker gurpila kolokan zuen eta hasiera batean amaierara arte iraungo zuela zirudien arren, ardatza apurtu eta ez zuen lasterketa amaitu. Denbora honak inditzugu, baina lehenengo mangan euki ditugu problema batzuk eta gauza doblatzen ari ginen eta harrapaude gauza bat eta irten naiz eta txoke batin eta ja hor bukau da. Dana doblaude, bai, hasieran ondo, baina gero. KF2 mailan Endika Beloki aritu zen. Lan txukuna burutu zuen bizkaitarrak. KF3 mailan Gaizka Barrenak lortu zuen garaipena. Denboraldiko lehena Gueñesen Ander Gamon nagusitu zen eta. Anderrek arazo mekanikoak izan zituen eta ez zuen lasterketa amaitu. Gaizka irteera bikainaz baliatuz lehen postuan kokatu zen hasieratik. En los primeros libres hemos tenido unos problemas en el coche y lo hemos solucionado para los cronos. Y en la carrera, pues bien, me he escapado desde la primera curva y ahora pues he terminado con ventaja. Open mailan Asier Bailek irabazi zuen, Gueñeseko garaipena errepikatuz. Ekain Gutierrezek eta Aitor Paulek Open mailako beste bi gidariek ez zuten lehen txanda amaitu. Los urbanos no es que se me den muy bien, he hecho tercero en cronos, pero la verdad es que buen sabor de boca porque he quedado primero. Y bastante bien. De momento primero en el campeonato, a ver cómo continúo. Kazeta bi mailan izan zen parte hartzaile sorta mardulena. 12 gidari izan ziren eta Aritz Garzia nagusitu zen, denboraldiko bigarren garaipena poltsikoratuta. El tema de las victorias hizo bien porque los resultados pues, no se pueden mejorar, pero hay que tener en cuenta que hay chavales allá atrás que vienen apretando fuerte y en el momento que te despistes van a estar ahí, o sea que...
Aritz Urrestilak irteeran aurreratu zuen eta lehia estua izan zuten lasterketa guztian. Aritzek ez zuen baina amore eman eta Urrestila aurreratzea lortu zuen garaipena eskuratu. Urrestila bigarren eta Víctor Fernándezek osatu zuen podiuma. Al principio de la mañana un poco preocupados por el tema de la lluvia, iba a llover, iba a hacer seco. Ha empezado la carrera en seco, todo bastante bien y al final se empezaba a complicar en la primera carrera con el tema del agua y tal, y las últimas vueltas ya estaban peligrosas. Hemos tenido suerte, hemos adelantado a Aritz Urrestilla, que estaba rodando bastante fuerte y bueno, han suspendido la carrera 4 vueltas antes de finalizar y como iban en la carrera han acabado las clasificaciones, o sea que bien. Txapelketak Gueñesera itzuliko da. Hurrengo lasterketa Ozio Kart zirkuituan izango baita. Gauez, uztailaren 31an. Bakarren batek dudarik bazuen ere, San Miguelen Ander Bilariñok erabakita utzi du txapelketa. 5-5 irabazi eta gero, bera da 2010ko txapelduna. Hemen ere errekorra egin du eta beste guztien gainetik dagoela azaldu du berriz ere. Desde primera flecha, 50, derecha tope y frenada, derecha 4 menos en segunda flecha, 50, izquierda 3 menos más desde primera flecha. Lasai kotxe honekin, Subaru indartsuarekin, ondo, ezta? Badirudi bakarrik Subarua 300 indarra daukala, baina beste kotxeak daude ere 300 indarrarekin eta bakarrik esaten da kotxe hau 300 indarra daukala eta besteen indarrai buruz inork ez du hitz egiten, beraz, bueno. Pozik, lasterketa guztiak irabazi dugu, eta gainera beti lehenengo tramoan lasai eta gero pizkanaka hobetzen. Baina Urkaregiko bihurguneetan zehar beste gauza interesgarri askotxo ikusi dira. Labaka, Castro eta Zapirainen arteko lehia, adibidez. Zapirainek azkenean eten du bolada negargarria. Hondarribian Ñañarri Azpeitia eta Rak Navarra bide bazterretik ikusi ditu. San Miguelen ez da bere mailan egon, erritmorik gabe agertu da. Kilometro gutxi egin ditu, eta besteek berriz aurrera egin duten neurrian, Zapirain ezin izan da apenas ibili. Besteak aurrera eta norbera atzera. Azken aldin ez deu suerte honik euki, entreke bi golpe eman dizkiegun eta denborare desente tardatu diguen kotxea konpontzen eta hoi, gurea oso eskaxa, beste batzuk oso fuerte da biltze, eta bueno, aurten txapelketan ez errez, disfrutatzea eta ondo pasatzea. Jose Labaka eta Aitor Otaegi ia beti agertzen dira pozik lasterketa amaieretan. Lehiatu, gustura ibili eta kotxea osorik hartuta etxera bueltatzea izaten da hauen helburua beti. Eta gainera, emaitza ona bada, ondo baino hobeto. Aurten emaitzak uste baino hobeak gertatzen ari dira. Azkar, seguru eta erregular, oso erregular. Egile izan berroa oso onak gutzako dihue, bagarbarik matrikula asuntu batik genio ondarrabina erteteko gure izgendu nintzen, eta eko Ñañaren emeiru egin erten gendun. Eta genuen zin honekin, podiunin, karrerat nartzen du, irure podiunin tenegia, ez da, eta egile izan, Rallispino txapelketia oso ondo dihue, eta egia pixia da oina aurreatzen, karrera gutxi jondolako horrek gendun, ez da, eta oso pozik, oso ondo dihue. Aingeru eta Angel Castro ere antzera da biltza. Rak Navarrako arazoak kenduta, lehiaketa animatzen ari dira. Lehengo egunekoa Urkaregiko errepidean horren lekuko da. Pozik, gozatzen eta esandakoa, emaitza txukunak ateratzen. Vamos a decir que lo mejor es estar aquí. El poder de decir lo que estamos aquí, para mí es lo más grande,
poder irme para casa con el coche entero y más haciendo podium, para mí ha sido fabuloso. Yo creo que andaremos bien al final del campeonato. Ya estamos pasado además la mitad, o sea que yo creo que ya lo que queda, además de que va muy bien el coche, y ya a final de temporada es cuando mejor se conduce y menos fallos se cometen. Kotxe txikiekin ari direnen artean, Mattin Villares ere aipatu beharrekoa da. Ez du lehiatzeko aukera galtzen. Bera eta Juan Bidegain aurrean daude. Merezita, pistan ematen dutena ikusita batez ere. Iban Tarsizio ere gustura ari da. Erritmo honean da abil, kotxeak ez dio buruko min handirik eman orain arte, eta emaitzak txukunak ateratzen ari da. Behin baino gehiagotan, berak uste baino asko zobeak. Besteak bezala, aukera eskura duenetan, ez du aldamenetik pasatzen uzten. Guretzako oso ondo joan da txapelketia aurten, oinarte bigarren joan izan gara, baina biztak izeran geratuko ginen, bigarren eta laugarren ardien egongo gara seguru asko, da ez da pare bakarra geratzen diez, agerteko un suertie, da manteninu aldugu nor podiuna behintzat. Rafa Atekak duen guztiat eta gehiago ateratzen dio Renault Meganeari. Denborak ikustea besterik ez dago. San Miguelen ere maila altuan ibili zen. Korriduna ben lehenengo gabiri, tramo gatxa, Lautxolaban egon zan, gero junginen Hondarribire, hor palia raportu gendun, gero Añarrin, hor nahiko ondo gelditzu ginen, laugarren, gero Ikasberrin be nahiko ondo bosgarren, da oin hemen, oin puntuak hartzen da, nahiko ondo, gustura. Iñaki Alberdik ordea bolada beltza darama. Gorlan Porschearen martxa kutxatilak potxe egin zion, eta San Miguelen eskorrak kolpe handia hartu zuen. Hirugarren erlojupekoan, helmugatik 50 metrora transmisioa kostatu zitzaion. Kotxeak salto egin eta bide bazterra jo zuen. Beste parte hartzaile gehienek kotxea bazterrean zegoela eta komisarioak bandera horia erakusten zuela ikusita, kontuz pasatu ziren. Baina, izuzkizak nonbait ez omen zuen garaiz ikusi eta ederra eman zion. Txusgaio asko korritzen nahi da. Ez da gauza berria markinakoa gustura ari denean bizkor ibiltzen dela. Oso bizkor eta denborei begira txapela kentzeko moduko markak egiten ari da. NH mailan lehiatuta ez du txapelketarako punturik jasotzen, baina jendeak asko gozatzen du. Atze trakziokoen kopan ari da, baina ez da beti guztietan egoten, gustura ari denetan edo eskura dituenetan bakarrik. Egu izgabiz, txapelketa zehatzire segitzen, ez? Egu oso gustora naiz, kotxiek ez dugu falioik emoten, eta gaur amazazpiko horregurak aprobuz, 3 pasaetan jau denpora praktikamente igula, notai beste beren ze buruz esaltzeu. Para mí ha sido fabuloso.
Turkiako sari nagusiaren azken txampa. Sebastian Vettel, Mark Webber taldekidea mendean hartzeko ahaleginetan ari da. Baina Webberrek ez du amore emango, eta Vettelek ere ez. Hau emaitza, ez bata eta ez bestea. Taldea, garaipena eta bigarren postua lortzeko zorian egonda, baina azkenean podioko 3. maila eskuratu da, justu. Esaten den bezala, bi oilar kukurrukuka dabiltzanean zeineko zenago, emaitza ez da sekula ona izaten. Bat formularen historian, beste arlo askotan bezala, behin baino gehiagotan gertatu izan dira horrelako istiluak. Baina, akaso, bere garaian hautsak gehien arrotu zituena, Ayrton Senna eta Alain Prosten artekoa izan zen. Mila 1988, Ayrton Senna Lotus taldea utzita McLarenera joan zen. Han Alain Prost zegoen, erabakia Ron Dennis taldeko jabeak hartu zuen frantsesak esanda. Eta ondo damutu zen bai. Borroka latza izan zen talde barruan, urte osoan. Gainera, beti bezala, McLarenek ez zituen talde aginduak eman, eta sua pizteko moduko giroa sortu zen. Prostek ordurako bi txapel zeuzkan, eta taldearen alde egitea nahiago izan zuen liskarra baino. Japonian Sennak jantzi zuen txapela. 8 lasterketa irabazi eta 3 bigarren egin ondoren. Prostek berriz 7 irabazi zituen, eta 8 izan zen bigarren. 1989, oilarrak oraindik arrotuago zebiltzan eta taldean etzen giro. Gerra garbia piztu zen pilotu bien artean. Frantsesa gainera, taldearekin ere erabat haserretu zen. Imolan piztu zen sua. Orduko hartan McLarenek talde agindu zehatzak eman zituen aurreko 2 postuak lortzeko aukera alperrik ez galtzeko. Irten eta Tosa bihurgunera iristen lehenak izan behar zuen lider. Senna iritsi zen lehenengo, eta Prostek zintzo emandako hitza bete zuen. Bergerrek istripu larria izan eta lasterketa eten zuten, eta bigarren irtera horretan Prost iritsi zen lehenengo Tosa bihurgunera, baina Senna barrutik sartu zitzaion. Brasildarraren ustez akordioa lehen irteerarako zen, ez hortik aurrekoetarako. Giroa guztiz nahastu zuen liskarronek. Egoera erabat zatartu zen. Bi talde zeuden McLaren Honda izenarekin, baina indar guztiak Sennaren alde. Japoniako sari nagusian frantsesa zen lider, eta ez zeukan amore emateko asmorik. Sennak derrigorrez irabazi behar ordea. Prostek garbi esan zuen, ez ziola aterik zabalduko. Eta hala izan zen, irudia behin eta berriz eman zuten mundu osoan. Txikanean ez zuen amore eman, eta Prost bertan geratu zen. Sennak lasterketa bukatu zuen, bai, baina deskalifikatu egin zuten laguntza jaso eta txikana saiesteagatik. Alessandro Naninik irabazi zuen lasterketa hura, eta urte hartako bat formulako txapela Prostek jantzi zuen. Haren ondotik Prostek Ferrarira alde egin zuen, baina bien arteko sua etzen ala ere itzali. 1980, berriz ere txapela jokoan Japonian. Frantsesak derrigorrez irabazi behar zuen, eta brasildarrak garbi esan zuen, nahiena saiatuta ere ez zuela irabaziko. Esan eta egin. Lasterketan McLarenekoak Ferrarikoaren kontra jo zuen. Biak gelditu ziren norgehiagotik kanpora eta txapela Sennak jantzi zuen. Bere kirol bizitzako bigarrena. 81an 3. titulua irabazi zuen. 82an Alain Prostek bat formula utzi zuen, eta 83an Williams taldeko kotxearekin itzuli zen. Urte hartan ere lehia latza izan zuen Ayrton Sennarekin. Baina, etzen pista gaineko liskar zatarrik izan bitartean.
Denboraldi amaieran, Alain Prostek bat formula utziko zuela iragarri zuenean, Adelaidako sari nagusiaren amaieran, Ayrton Senak podioko maila altuenetik Alain Prost bertara igo zuen eta besarkatu zuen. Hor bukatu zen bien arteko liskarra. Prostek bat formula utzi zuen eta Ayrton Senak 1984ko maiatzaren batean Imolako zirkuitoan istripu beldurgarria izan eta hil egin zen. Espainiako asfaltoko rally txapelketako 9 probetatik 4 jokatu dira dagoeneko. Txapelketaren ia erdia igaro da eta gure ordezkariak Xabier Lujua eta Gorka Antxustegi hasi dira helburuak finkatzen. Xabier Lujuak ondo hasi zuen denboraldia, Bilajoiosako rallyan Mitsubishi Evo kopa irabazita, hori zen bizkaitarraren helburua. Gero Kanarietako proban ez zuen parte hartu, eta Kantabrian kopako lehen postuagatik borrokan zebilela, autoa bidetik irten zitzaion eta lasterketa bertan bera utzi behar izan zuen. Se jodió el rally, ¿no? Dena dela, oraindik geratzen zitzaion aukerarik kopa irabazteko. Rias Baixas rallyan baina kopako buru zela arazoak izan zituen gasolinarekin eta orduan ere ez zuen lasterketa amaitu. Beraz, akabo kopa irabazteko itxaropen guztiak. Pues sí, ya la copa se nos ha puesto bastante cuesta arriba y entonces nada, es mucho presupuesto lo que hace falta para el Nacional y es una tontería. Ya pues correré algunas carreras por aquí y correré del Nacional el Príncipe de Asturias y el Llanes y probablemente el Salimar, el de Madrid. Pero ya sí, hay bastante cambio, vamos. Esto nos ha truncado bastante el año. Gorka Antxustegik bestalde Espainiako txapelketako hainbat lasterketatan hartuko du parte oraindik ere. Denboraldi hasieran gustura zen markinarra, Bilajoiosako rallya lehen aldiz korrituta. Kanarietan istripua izan zuen eta ez zuen lasterketa amaitu. Kantabriako rallyan ezin izan zuen parte hartu autoa konpontzen baitzeukan. Eta Rias Baixasen bidetik irten zen eta Lujuari gertatu bezala ezin izan zuen lasterketa amaitu. Hala ere, markinarrarentzat ez da aurtengo denboraldia bukatu. Baina mendik aurra, gure presupuestuen 3 karrera gatzen dira, 4 moduko ordu da, baina, ez dut uste urtengo danik. 3 karrera ingo guz, Ferrol, agostuan azken aurreko hastien dana, gero ingo gu Príncipe Asturias, septiembre hori izaten da, eta gero Salimar Madrilen azkena. Gero doko hor, aurrin trazine duken kotxetan, bigarren eitxoko, aukerie, baina, karrera honetan enbiko bigarren gehatu bentzat, bai Kanariasen eukien istripu ez da, engun eukiunaz, azkenin ez da puntoik asko erizun baut, hori gaitxiko bizkatatzen gehatu bat, eta urrengorako bizkatatzen biko egurre moten, ez? Sailkapen nagusian Alakanteko Miguel Fuster da nagusi. Bilajoiosan lehen garaipena eskuratu zuen, Kanarietan bigarrena eta Rias Baixas rallyan 3. sailkatu zen. Sailkapenean bigarren Alberto Ebia da. Rias Baixas rallyan azkarrena izan zen Eskodako gidaria, eta Bilajoiosan eta Kanarietan berriz bigarren sailkatu zen. Sailkapen nagusiko podiuma Joan Binesek osatzen du. Bi gurpil eragileen sailkapenean lidertzan da Antxustegiren taldekidea eta sailkapen nagusian ere bide honetik doa.
Villa Joiosa, Kanariak, Kantabria eta Rias Baixas izan dira orain artekoak. Hemendik eta azarora bitartean beste 5. Ourense, Ferrol, Asturiasko Printzea, Llanes eta Sierra Morena. World Seriek itzordua dute asteburu honetan. Oraingoa Mañi Kurs zirkuituan izango da. 3 terdikoentzat 5., 2 litrokoentzat berriz 4. 2 litrokoan Epsiloneko Alex Riberasek podiuma lortu zuen Brenoko proban eta 5. da sailkapen nagusian. 3 litrokoan Kunimotok itxura hobea eman zuen zirkuitu txekiarrean. Kostak Monakon lortu du orain arteko emaitza txukunena, podiumera igota. Katalana azkarrari da erritmoa hartzen. Brenoko proban Esteban Gerrerik irabazi zituen bi lasterketak eta sailkapen nagusiko 3. dela helduko da zirkuitu frantziarrera. Liderra Mijail Alexin da eta 2. Daniel Ricciardo australiarra. Asteburuan jokatuko da Ourenseko ralia, Espainiako asfaltoko rali txapelketako 5. Angela Bilariñok igoeren txapelketa utzi eta ralietan egingo du proba, Ourensekoan. Ikuskapen itzulietan arituko da, Ainhoa Sarasuako pilotu. Ondo bidean, abuztuan Ferroleko ralian hartuko du parte. Gorka Antxustegik izandako autoa erabiliko du Angelak, taldeak utzita. Gure beste ordezkariak Antxustegi eta Lujua ez dira Galizian izango. Rias Baixas ralian lasterketa utzita Lujuari zapuztu egin zitzaion koparako itxaropena. Antxustegik bestalde Ferrolekoa izango du hurrengoa. Sailkapen nagusiko podiumean Fuster, Ebia eta Beñez dira. Audik ahaztuta izango du iazko porrota, Le Manseko 24 orduak 9. irabazita. Peugeot izan zen nagusi igandera arte, baina arazo mekanikoek iazko garaipena errepikatzeko aukerarik gabe utzi zuten talde frantziarra. Amaierarako 2 ordu falta zirela eta 2. postuan zirela, iazko txapeldunek Mark Jene, Alex Gurs eta Anthony Davisonek lasterketa utzi zuten. Audirentzat izan zen podiuma, Timo Bernard, Mike Rockefeller eta Romain Dumas gidariak buru zirela. Orain arteko 8 sari nagusietan 5 gidari izan dira sailkapen nagusiko buru. Alonso, Massa, Button, Weber eta azkena, Lewis Hamilton. Azken 2 sari nagusietan garaipena eskuratu du McLarenekoak eta oraingoan sailkapen nagusiko liderrere jarri da. Eunda 9 puntu ditu, bere taldekide Jenson Buttonek baino 3 gehiago eta orain arteko liderra Mark Webber 3. postura jaitsi da. Orain liderrak baino 6 puntu gutxiago ditu. Alonsok podiumeko 3. postua eskuratu zuen Kanadan eta nagusian postu bera 4. mantentzen du. Atzetik Vettel, Rosberg, Kubica, Massa, Schumacher eta Sutil dira. Massa eta Schumacher puntuetatik kanpo gelditu ziren Monrealen. Puntuak eta sistema berriak, araudi berriak edota gidarien artean inoiz baino parekotasun handiagoak, motibo batek zein besteak aurtengo txapelketa orekatua, bizia eta aurresan ezina bihurtu du. Hurrengoa Europako sari nagusia izango da Valentzian hilaren 27an.